Koronavirusaren edapenari aurre egiteko alarma egoera zabaltzea eta funtsezkoak ez diren jarduera ekonomiko guztiak etetea eskatu berri diogu Espainiako gobernuari. Momentu honetan lehentasun bakarra herritarren osasuna babestea delako. Euskal Herria Bildun uste dugu ezinbestekoa ez den jarduera presentzial oro lehenbailen eten behar dela eta langileak etxean geratu behar direla. Ez du inolako zentzurik milaka langileek egunero lanera joan behar izatea bere osasun personala eta kolektiboa arriskuan jarriz. Era bateko konfinamendua da lehentasuna orain, herritarren osasuna bermatzeko. Gure herria zaintzeko, gure herria geratu behar dugu. Espainiako gobernuak gure proposamen hau aintzat hartzen ez badu, Euskal Herria Bilduko ordezkariok, parlamentarioko 5 diputatuok, abstentziora joko dugu gaur arratsaldean alarma egoera 2 aste gehiago luzatzeko egingo den bozketa honetan.